Argitan, emakumearen aurku zentroak eta Berriotxoa, gizarte bazterkeriaren aurkako eta gizarte eskubideen aldeko plataformak, etxebizitza duinak eskatu dituzte, babes ofizialeko 135 etxebizitzaren udal zozketa baten aurrean. Asteazken honetan, ekainaren batean, irekiko du Barakaldoko udalak, Zerraltan, Lutxanan, babes ofizialeko 135 etxebizitzaren zozketan izena emateko epea. Zozketa irailean egingo da. Konzentratutako pertsonek bingo batekin salatuko dute etxebizitza duin izateko eskubidea bermatzen ez dela eta eskubide hori zozketatzen dela. Mobilizazioan salatzen da, udaleko gizarte zerbitzuek ez dutela aplikatzen Barakaldon etxegabetxe bat jasaten duten familiei bizitoki alternatiba bat ematea eskatzen duen legedia. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak eta Barakaldoko udalak genero indarkeriaren biktima diren emakumeek aldi baterako egonaldi batean 4 hilabete baino gehiago ematen dituztenean etxebizitza duin bat eskuratu ahal izatea eskatzen duen araudia ez betetzeagatik protesta egiten da. Bizkaiko Foru Aldundian berak ere jasotzen du hori bere eskuliburuan, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeentzako baliabideak.